honetan galdetzen digute ze azelerazioa komunikatu behar zaio elektroi bati argiaren abiaduraren 10% lortzeko 10 zentimetro eginda gero. Eta datu bezala ematen digute argiaren abiadura, hau da, 3,10 metro segunduko. Azelerazioa galdetzen digute, ematen digute zein izango den egindako espazioa, eta ematen digute ze abiadura. Orduan, hurrengo adierazpena erabiltzea logikoa litzateke. V karratu, bukaerako abiadura karratu, ken hasierakoa karratu, berdin, bi bider A, bider delta X. Gure ezaguna, kasu honetan, izango litzateke azelerazio hau. Beraz, ordezkatzen dugu hasierako abiadura 0 izango da, eta daukagu abiadura berdin bia delta X, eta hortik A kanporatzen dugu. Beraz, izango genuke azelerazioa berdin V karratu zati bi bider delta X. V karratu hau izan behar du argiaren abiaduraren 10%. Beraz, 3,10 metro segunduko berbi, zati bi bider delta X, zentimetrotan eman digute, baina guk nazioarteko sisteman jarri behar dugu 0,1 metro. Eta emaitza da 4,5 bider 10 ber 15 metro segundu karratuko azelerazioa komunikatu behar zaiola. Bueno, eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi. Beste bat arte.